Euskadin, laugarren iraultza industriala Basque Industry 4.0 da. Enpresa sarearen eguneroko ulertzeko beste modu bat, aberastasuna, kalitatezko enplegua eta gizarte ongizatea sortzeko. Mugarik gabeko iraultza da, eta giza faktoreak lehentasunezko izaten segitzen du. Eusko Jaurlaritzak industria berri baten aldeko apustua egin du. Industria berri honek gaur egun egiten duguna modu hobeago baten egiteko aukera emango digu, baina hortaz aparte bai ekintzaile eta enpresentzat aukera berri bat sortzeko bidea emango digu negozio modelo berrien bidez. Erronka honen aurrean, Eusko Jaurlaritzak programa, sistema eta teknologia berritzaile eta eraginkorrak antolatu ditu, Euskadi erreferente izan dadin Europan. Etorkizuneko industria hemen da, eta hemen geratuko da, Euskadi prest dago. Eusko Jaurlaritza, Euskadi auzolana.